está flojo, ¿no? Bueno, egunon guztioi, ongi etorri Tximizkapeko 10. edizio honen aurkezpenera. Bai, Tximizkapa, Tximiz Fundazioaren lidergopean, eta aintzan Enzinaz Tximizkapeko presidente bezala, emakumezkoen kirolean aukera berdintasuna bultzatzeko, nazioartean erreferentziazko proiektu bezala kontsolidatu eginda, 10 urte egingo ditu aurten. Etengabeko hazkundearen, eragin sozialaren eta Gipuzkoatik mundurako nazioarteko proiekzioa indartzen du. Tximizka txapelketa, emakumezkoen futbol txapelketa baino askoz ere gehiago da. Gaur egun, topagune, ikusgarritasun, prestakuntza eta eraldaketa sozialerako gune bat da. Non kirolak, futbolak kasu hontan, ahalduntzeko eta neska eta gazteentzako erreferenteak sortzeko tresna gisa jokatzen duen. 9 edizio hauetan, 20.000 futbolarik baino gehiago parte hartu dute txapelketan. Hainbat herrialde eta kultura testu inguruetatik datozenak. Edizio bakoitzean, mundu osoko klub gonbidatuak biltzen dira Gipuzkoan. Horietako asko nazioarteko erreferenteak dira. Emakumeen futbolaren garapenarekin eta berdintasunarekin duten konpromezuagatik. Torneoarekin batera, Tximiz Fundazioak Xilitz nazioarteko kongresua antolatzen du. Nazioarteko kirol eta futboleko emakume erreferenteak biltzen dituen hausnarketa eta lidergo gune bat. Biltzarra, erreferentziazko foro bihurtu da ezagutza partekatzeko sareak sortzeko eta kirolean emakumeen lidergoa sustatzeko. Era berean, Tximiz Cup txapelketak, Tximiz Legends Cup lehiaketa eta omenaldia eskainiko die emakumezkoen futbolean bidea ireki zuten eta gaur egun belaunaldi berrientzat erreferente izaten jarraitzen duten futbolari aintzindariei. Guzti honetaz gain, Tximiz Fundazioa eta Tximiz Cupak badu eremu sozial bat ere, baina honen inguruan, aintzanek berak, emango digu informazio guztia. Beraz, orain, Roberto Ramajorekin, kiroletako zuzendariarekin utziko zaituztet. Eskerrik asko Nerea, eskerrik asko gonbidapenagatik. Lehenik eta behin, zorionak eman nahi dizkiot Tximiz Cup antolakun txalari, 10 urte, 10 edizio betetxeagatik, hori baloratu, txalotu eta kontuan hartu beharrezko zerbait baita. Porque la sensación que tengo es que la Tximiz Cup cumple 10 ediciones, 11 años, pero 10 ediciones, en plena forma. Goza de muy buena salud, como se observa con los equipos una vez más que van a tomar parte de esta 10ª edición, porque son 10 años de crecimiento, 10 años de evolución, porque de lo que empezó a lo que es hoy hay una diferencia palpable, aunque lo que no ha cambiado es su valor y sus valores, lo que exporta, porque llegamos a esta 10ª edición demostrando que el fútbol femenino no es el futuro, es ya el presente. Guipúzcoa vuelve a recibir a clubes de primer nivel y a jugadoras jóvenes que tienen talento, ambición y ganas de comerse el mundo. Este torneo hace algo importante, les dice a muchas niñas que el fútbol también es suyo. Tener referentes cerca, competir, aprender, compartir experiencias con jugadoras de otros países, todo eso deja huella aquí en Guipúzcoa. Y esa huella es lo que construye la igualdad, partido a partido, nunca mejor dicho. 10 años de trabajo, 11 años, 10 ediciones de la Fundación Tximiz merecen un reconocimiento sincero. Han convertido una idea en algo que crece, que suma y que hace de Guipúzcoa un lugar donde el deporte femenino tiene sitio de verdad. Munduko sorte guztia opa dizuet, 10. edizio honetan, beste urteetako gainditu duzulakoan, baina ez da erraza, eskerrik asko Aintzane,
zure lan eta implikazioagatik, gure tximiz maitearen izena beti gogoratzeagatik, eta tximizti jartzen diozun maitasun eta bihotzagatik. Eskerrik asko zuri eta zure talde osoari. Zorte hon eta orain jolastu. Bueno, lehenik eta behin eskerrak ematea zuei ere, beti gurekin zaudetelako. Eta oso garrantzitsua da guretzat ere urte hauetan zuekin bidea egitea. Eskerrak eman ere etorri diren guztiei eta instituzio eta laguntzen diguten guztiei. Azkenean laguntzaiei esker da posible txapelketa hau aurrera eramatea. Me gustaría dar las gracias pues, a todas las personas que hacen posible que este torneo lleve ya 10 años, 10 ediciones de crecimiento, donde han pasado más de 20.000 jugadoras, donde hemos impactado en muchas niñas que tienen nuevos referentes, que tienen un lugar donde mostrar su talento y estoy muy orgullosa de los pasos que hemos dado con la Fundación Chimist, tanto a nivel local, nacional como internacional. Los partidos sub-17, un poquito hablando del programa, los partidos sub-17 y sub-14 se jugarán en Hondarribia el sábado y el domingo, 13 y 14. El Congreso Internacional Silit se celebrará en el Ayuntamiento de San Sebastián el día 17, miércoles a las 7 de la tarde. Y finalmente terminaremos con el torneo de leyendas que se jugará en Zubieta a partir de las 3 de la tarde el sábado día 20. Es una programación muy completa, una semana llena de actividades, de homenajes y de celebrar que las niñas tienen un lugar donde imaginarse. Tenemos un lugar para seguir soñando que podemos estar en el lugar que queramos estar, en el campo, en la grada o liderando equipos. Entonces, oso pozik nago 10. edizio hau ospatzeagatik eta espero zaituztegu bai Hondarribian, bai Donostin, disfrutatzen, jolasten eta batez ere aldarrikapen hau egiten non Tximis Fundazioak eramaten duen lidergotza kasu honetan, baina emakume guztiak eta pertsona guztiak inbitatuta dauden, gonbidatuta dauden disfrutatzea. Eskerrik asko eta nola dijoan edizioa. Hori da, beste behin, eskerrik asko aintzan egiten dozun lan guztiagatik, badakigu ez dela erresa, egiten duzun guztia, ez da bakarrik torneoa baizik eta urte guztian, egiten dozuna eremu sozialean baita ere, beraz eskertzekoa da egiten duzun lan guztia. Eta ikusiko gara Hondarribin, eta baita ere, zelan da, Donostiako udalean, hori da. Antxikusiko gara. Oso ondo. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta orain galderarik egongo balitz, erantzuteko prest gaude. Ez dago galderarik, beraz, eskerrik asko. Ez baina, gartzelan, hau streaming bitartez ematen da. Online gaude eta streaming bitartez ematen da. Por si alguien quiere hurgar. Ya está, ¿eh? Si alguien quiere